Álvarez, Eiser taldeko txirrindularia gaur 3. Tolosan, Euskaldun txapelketan, zorionak. Zapaldu dezu podiuma, baina gazi gozoa geratu eginda pixka bat. Bueno, konta iguzu nola ikuste duzu karrera? Bai, oso karrera azkarra inda, oso eroa, beti ataketan irten gera, baina bueno, bukaeran grupotxo bat inda, 3 jundi aurretik, eta gero 12ko taldetxo bato juntau geratzean, eta gero goraka oso indartxu sentitu naiz, Ganzabale harrapatu dut goraka, eta biok beraka jungera, baina beste bi laboral sartu dira. Ez zen erresa hemen irabaztea, zeren Laboral Kutxa taldekoa oso gogorra zen azken mendatean, ez da? Konta iguzuna esan da azken kilometroak? Bai, Ganzabalekin ikusi naiz altzo eta gero, baina Kriston Eizia zauan kontra, eta Iñaki Murua garaia eta Ailetz bertan zeuden. Eta azkenean 3 baten kontra aiau gera, eta ataketa lehenengo Iñaki, gero Ander, gero Ailetz, eta bueno, azkenean 3. indet esprinean, eta bueno, posi baino pixkat gehiago espero nuen. Zorionak eskerrik asko. Eskerrik asko zuri.